Enplegu eta Gizarte Gaietako Saila eta Bizkaiko Foru Aldundia langabezaren kontra batu dira. Instituzio hauek akordio bat sinatu dute, honen bidez, 9,5 euroko milioi gastatuko dituzte Bizkaian, enplegua dinamizatzeko, enpresak sortzeko eta formazioa sustatzeko. Honetaz gain, behar gehiago dituzten kolektiboetan aleginak handiagoak egingo dira. Langabezia guztion arazoa da. Gure krisialdia da eta horregatik aleginak eta indarrak batu behar ditugu, txarto pasatzen ari diren euskaldunei konponbideak eta aukerak ematen saiatzeko. Gaur atsegin handia da zuen aurrean agertzea, izan ere Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundia bezalako bi erakunde garrantzizuetan gure baliabideak batzen ditugu Bizkaiko langabeziari aurre egiteko. Gaur ekintza katalogo bat aurkeztu nahi dizuegu. Enplegu eta Gizarte Gaietako Sailak eta Bizkaiko Foru Aldundiak elkarrekin garatuko dituzte ekintza horiek datorren urtetik aurrera helburu bakar batekin. Lurralde horretan langabezia tasa jaistea eta krisiaren aurrean Bizkaiko enpresak indartzea. Datozen asteetan Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak garatu beharreko ekintzak diseinatuko dituzte. Plangintza hau urtero berrituko da.